Egu berrietako egun hauetan, tokiko artisauen lana balioan jartzeko reportaje bereziak eskiniko dizkizuegu gaurkoan. Arratsaldeon ikusentzuleok, Nafarroa beretik Siberura oihalgintza batetik, bitxigintza bestetik erritualak proiektua eta Uantxuzi. Astera goaz. Berrerabilpena, sorkuntza, diseinua eta moda jasangarria. Horixe, Uantxuzi markaren oinarria, urdinarbeko anai arrebauen ogibide eta pasioa. Kautxozko boteen materiala eta paraxuteen oihalak Siberuan eta inguruetan industria mota hori baitago eta bertako hondakindegietatik berreskuratzen dute materiala. Ekeiak biltzen titzugu Siberuko enpresa zumaitetan, kautxuzko material hanitz baita adibidez Sibeun, ordin batitzugu botak, bizieren egiteko, trakturen erroten kautxua ebai kasketen gibeliain egiteko, eta adibidez paraxuta edo oihal hegalak ebai, zenta gue aldin, gue mendietan baduz ebai oihal hegal hanitz, ordin maite dizugu juitzia zikinuntzi eta. Ordin guk ekeiak biltzen titzugu eskuin esker, adibidez batutzu parachutak knezekuak, knez duzu Centre National des Études Spatiales, adibidez, hek koloe zunbait batitzia, armadak batitzia beste koloe zunbait, eta hori bera, horrentako koloiak desberdintutzu. Erremedioak karrosak, gorriak armentzat edota horiak jakientzat. Beraz, berreskuratzen dituztenean badakite oihal horiek zer eraman izan duten. Batek barnen badizu oihal hegal hoi bat, eta hoi 1950 duzu eta azkena duzu, adibidez. Batitzugu beste koloe zunbait data hortaik, mena hoi ez dukezu habo. Oihaletan egia baduzu kakia eta grija, adibidez hoi ben koloe habosenak. Koloe betikuk batitzie, bena koloe abnioa desberdinak, arroja, hoia, janja eta hola hoik egia gogorra gotutzu edo zaila gotutzu atzamaiteko. Oihal horiek batu eta berri bat sortzen dute. Egiten dizugu ogiarteko bat bezala, oihal desberdinak algarreki ezartzen ditzugu eta pikatzez josteko tresna batekin oihal berri bat sortzen dizugu. Eta horrek dize raiten Uantxuzi marka dela edo Uantxuzien oihala dela. Sustengarria den pieza bat, bakarra, norberarena, iraungo duena gibelean dagoen lanaren begirunez. Berriziklatu gauzaiki, mena surtut hatxarretik urgentzirat eskiekin. Berriziklatu delaik emaiten du bizi habo gaizer. Berria delaik ez du harimaik guetako. Giluek diseinuan jarduten du eta Joanak josketan, eta bi anai arreben arteko jakitate eta pasioari esker elkarlanean sortzen dute dena. Urdinarben hasi ziren 2019an. Importante dena erraitia kontzientzia batuk heitia nula eginik tien gaizak. Ez duz hainbeste ikusten, bazte rotan josten ditzugu edo Bangladesetik edo Turkiatik eta hola, eta guai eguntzea haduk egiten gue eskiekin heben eginik. Gue herrin? Gue herrin, Eta lan bat sortzu gue herrin bai bizitzeko. Euskara beti presente euren lanean. Ama hizkuntza dizugu, euskaza egututzugu hartin bena frantsesez teknika mailan eta hola aizago behitzugu, bena bai prefosta euska gu erditan dizugu. Eta joku hizkuntza bat duze bai ahaltzia txostakatzen hitzeki, ahaldutzu moldatzen hitzak eta hola eta hoi sobea maite dizugu bai prefosta. Urtarrilaren 6 bitartean Donibane Loitzuneko denda efimero hontan izaren dira, eta uda berretik goiti Baionan irekiko dute saltoki berria, euren lana bertatik bertara ikustea ahalbidetuko duen lokal batean. Ikusten duzulaik produktu bat ez da aski erraitea guk dugu eginik. Hor ikusten bagitaituzu Baionan ikusten egiazki nula egiten ditugun gauzak bitre baten gibelean, hor eranen duzu hemen eginik izanen da, eta hor ginuen gure buruan xuxenka saltzia ebai. Kasketekin hasi, txanoak ostean, zakuak eta kusinak besteak beste artisautza baliozatuz, Uantxuzi, beti sorkuntzan segi aitzina.
Agara Agirre usurbildarrak aspaldi hasi zuen bere ibilbidea bitxigintzan, eta gaur egun Nafarroa beherean bunu zendu bere xokoa. Bitxigintzan duela 15 urte hasi nintzen, bitxigintza ikasketak egin nituen Donostian, eta gerora proiektu ezberdinak izan nituen. Hastapenean beste emazte batzuekin elkartu eta kolektibo bat izan genuen, eta bitxiak saltzen aritu izan nintzen merkatuetan. Duela 5 urte hasi nintzen ni bakarrik lanean, nire bitxiak egiten, eta pandemia heldu zenean nire tailerra itxi behar izan nuen. Eta konturatu nintzen merkatuak ez zuela ematen irabazteko nire soldata ateratzeko adina. Eta hori dela eta hasi nintzen erritualak deitzen diodan proiektu batekin. Proiektu honen helburua horixe da, historia kontatzea, jaso ditugun edo sentitzen ditugun historien transmisioa egitea hitzetatik objektu batera. Zeren sentitzen dut gaur egun dugun gizartea erritualak falta zaizkigula eta berrasmatu behar ditugula. Eta proiektu honen helburua horixe bera da, erritualak, historioak jasotzen ditut nik, eta historia horiek bitxietan isladatzen ditut. Horretarako gure arbasuen edo erabiltzen ez ditugun bitxiak urtu eta berriak egitea proposatzen du. Jendeak usu baditugu amatxik edo gure amak oparitutako bitxiak, usu kajoietan ditugunak, tirantetan ditugunak eta erabiltzen ez ditugunak, baina balio sentimental eta emozional handia dutenak. Eta nire lana izaten da bezeroekin geratu, bitxi horiek ikusi eta berriz ere bizi berri bat eman, berriz ere janzteko. Hastepenean bezeroekin geratzen naiz, pixka bat hitz egiten dugu, bitxi horrekin zer kontatu nahi duten ikusten dugu. Ze simbolo, ze adierazi nahi duten berriz urtu eta aterako den bitxi horrekin. Eta orduan diseinu fasea hasten da, eta irudiekin eta elkarrizketekin diseinu fase hori egiten dut. Diseinua finkaturi dugularik ikusten dut nik daukadan materiala, eta ikusten dut material hori zilarra den, ze kalitatezko zilarra den, edo urrea baldin bada, zenbat kilatetako urrea den. Eta ondoren etortzen naiz fundiziora. Eta hemen arragoa txiki bat badut eta lingotera bat. Orduan egiten dudana da sua eman, urtu eta hortik ateratzen da lingote bat. Horrelako zerbait ateratzen da. Lingote txiki bat eta gero horrekin berriz tailerreko beste zati batera itzultzen naiz lantzen hasteko. Limatu, soldatu eta bitxiaren eraikitzea. Hau izango litzateke adibide bat, orduan hauek dira pertsona batek gaur egun erabiltzen ez dituen bitxiak, eta berak hautatu duen historia edo simbologia erabiliz, horrelako bitxi bat osatu dugu, bi eraztuen gero elkartu eta batzen direnak. Baina ez da ezinbestekoa norberak bere materiala eramatea. Aski da. Isladatu nahi duzun, bitxietan isladatu nahi duzun historio bat, eta nik kasu horretan zilarra sartzen dut, eta zilarra urrea dena delakoa, eta elkarrekin diseinatuz. Zuek ideia eta bihotza, eta nik eskua jartzen ditut. Eta bere eskuak webgune, sare sozial edo telefonoan aurkituko ditugu gure errituala osatzeko prest, eta bere eskutik doakizue gaurko gure agurra ere. Bihar arte!